Eta egin ezagun orain estan da gure gaurko gonbidatuarekin itzalean egonda azken aldia, baina atera da argitara disko liburu berriarekin, partitura eta guzti, 14 kantu bilduta bertan, bere kantu berrien estiloa erabat aldatu eta bere burua berrasmatzen ari da. Biba Julen Alonso! Arratxaldeo! Apa Julen, zergazkero? Arratxaldeon, esku artean duzu. Bai. Esan diguzu, hori guztiz prest dago, Julen? Oendik falta da gauz bat, baina ja bidean. Noiz argitaratuko da? Abenduak 6an, Durangoko azokan, eta hor txengona iz egunero, 6tik 10era, hortxe, liburua saltzen. Eta zergatik da Sugarretik, Julen? Zergatik du izen hori? Gauz asko ikusi ahal izango ja liburuan, 3 kantu berriz gain, partiturak engo dira, nire 14 kantuen partiturak, eta baita ere istorioak kontatuko ditut, pixkat umian nintzanetik onarte musika munduan bizi izan dituten gora berak eta kontatuz, eta bueno, hori, umitatek nintzaneko hori, pixkat Sugarretikan kontatzen dut, huts hortatikan, eta partiturak ere kantoat ikasteko hutsetik hasi behar da. Orduan pixkat lotura bat. Hartu dezaket? Horrekin. Erakutsi dezaket pixka bat? Bai. Bai? Baize, oraindik ez dago argitaratuta esan duzu, ez da hau litzateke kakotxe artean esan da borradore moduko bat oraindik, ez? Borradore oso fina, Bai. Hemen ikusten dugu, esate baterako, musika eta kultura, argazki eta begira, hemen gero. Julen buiaka. Eta hemen ikusten dugu, 3 metodoren bidez erakusteko edo ikasteko partitura dira, ezta? Hemen QR-arekin parez pare, beraz hemen bideo bat ikusiko banuke, pentsatzen dut? Hori da, aterako nahi zor jotzen. Gero hemen letra daude, hori da, notak, eta ondoren, ze luzea. Beraz, zuk, hauek ezaguten ditut nik. Hauek dira aurrez aurre trikitisa ikasteko zenbakiak, ezta? Bai, hori da. Aurrez aurrekoa da, QR bitartez irtengo nahi zen jotzen. Eta hau da, partiturak ikasteko beste modu bat. Hori da, beste modu bat, bai. 3 metodo. Hori da zure helburua, nahi duzu jendeak trikitisa jotzen ikastea, saiatzea, musika tresna bat eskutartean hartzea. Bai, azkenean, oain arte jardu naiz, banaka partiturak egiten, nire kantuen partiturak, jendiantzako eta esan nuen, egunen baten atako liburu bat, nire partitura gehienekin, eta azkenean 3 metodoikin, batzuk ikaste dute zenbakiz, bestek solfeoz eta bestek aurrez aurreko metodoakin. Orduan bizkat danentzako pentsatuta. Partitura liburua da, baina zure bizipenak, hemen ikusten dut anekdota bat, beraz anekdotak ere bai dituzu. Zer zenuen, askatzeko beharra, Julen? Kontatzeko beharra? Bai, hasi nintzen pentsatzen nola, hasi nintzen txikitan musika munduan eta kontatu nintzen gauz asko daude. Eta dakat gogoa kontatzeko jendiai pixkat txikitatik ze bizi izan duten musika munduan, gauz on eta bere txarrekin bizitza bezala. Eta gero, gogoetak, anekdotak eta kantu berriak ere bai, 14 kantu daude hemen, ezta? Eta 14 horietatik 3 berriak dira. Egon goia 14 kantuen partiturak eta gero 3 berri. 14 gehi 3 beraz. Hori. 17 beraz. Hori da. Eta lehenbizikoa da, lehenbizikoa, banaka aztertuko ditugu, lehenbizikoa argia hartuko dugu. Zer da argia? Azkenen, 3 kantu berri hauek garbi ikustea kantu egiten, nik geldirik egon naizen urte honetan, gaixotasunagatikan, izan dira 3 tema potente, 3 kantu potente, barren-barnetik atera zaizkitenak, eta argia da adibidez, gaixotasunai buruz hitz egiten dut, baina islatuz pixka bat, ume batek bere amakin aukidun solasaldi baten. Nolako kanta da? Goxoa da? Gogorra da? Goxoa, tristea baita ere, baina gero estribion hartzen du nolabaiteko indar bat, da animo asko emate txutor, berdinetik pasatzen nahi da jendiai, azkenen askok sufritze dugu alde batetiko bestetikan ez da, eta netzako oso kantu potentia, eta da kantu bat grabatzen negar asko indetena. Bai, Potentzitikan eta gero hor buia batzuk entzuten dira baita ere, oihu batzuk, kantun bukaeran pixkat hori askatu beharreko, eta nolabait argia ikuste, bideo hortan, ez da argia ikusi nahien. Beste kantu bat, kantu berriak ari garelako banaka ikusten, nahiago urrutira izeneko beste kantu bat ere badago. Zer da
urrutira nahiago duzun hori? Ba, bueno, urte honetan baitare oso presente izan dut beste gai bat, dela toxizidadia, oso gaizki pasadet. Eta, bueno, ba, bizkat, nik bizitzan auke sensazioa, zezue pasa, norbetekin hitz egiten eta nabaitzen dezuela bestia jartzen dela zuen gainetik, eta ez dakazula hitzik. Zure hitzak jate txula, eta zure gainetik jartzen dela. Ba, orduan, kantu honetan, pixkatera adierazten nahi izan dut, ba, isilik eondako une guzti horiek, ba, badala ordua, megafonu hartu, eta hitzan horbeak aukitzeko. Bai, guk hemen, kantu berriak entzuna egin dituen, baina ikusi dugu kantu berriak eta QR utxik jartzen dugu. Nahita ekarri dugu horrela? Ez liburu hau da borradore bezala, ekarri zut, bai. Imprentatik eskatu nuen, hola, favorez telebistan joa, eta nahi eta orkestu liburua, eta esan zeaten, bale, oendik QR-a ez dakau, baina beste guztia bai. Hortaz, bai. Bibaku, kasu honetan Bibaku edo Bibaku erre izango litzateke, ez da? Badaukagu bideotxo bat ikusteko, 3. kantu berriarena Norbera Garena du izena kantu honek, bideoklip eder bat, hementxe, ikusteko deno, gozatu. Normalitzaren esanetan, arau ez bizitzea bakartzela, arrotasunez dios nik ez dut nahi normala izan, sentitu eskiez pentsaren beste, buruak bihurtzat behar duegan, zer gaitik bizi beste nahietan, izan gaitezen ordera garena, dantzatu askez pentsaren beste, buruak bihurtzat behar duegan, zer gaitik bizi beste nahietan, izan gaitezen ordera garena. Julen, bideo honetan gauza berri asko ikusi ditugu. Ikusi ditugu, bueno, entzun ditugu instrumentu gehiago, esango nuke. Agian trekitixa gutxiago. Baterez, badu trekitixarik abesti honek? kantu honek ez. Baterez, ez da? Horixe, dantzan ikusi zaitugu. Baitare. Musuak ere ikusi ditugu. Baitare. Zer adierazi nahi izan duzu abesti honekin, bideoklip honekin? Azkenen askatasun sexualai buruz hitz egiten du. Bueno, nik umetan, ba, gaizki pasan ulako, nire gelako ikaskideekin eta, ez ondo pasa, eta, pixkat izan da, askatasun bat, eta bai norbeantzako eta bai datozenentzako. Zenei azkenen, nahi lagundu izan dit baitare beste musikari eta entzun edo ikusi, ez? Ideala aurrea pausuak ematen, eta orduan oso garrantzitsua iruditzen zait, horako pausuak ematia pertsona publikoak, ez da? Adibidez, futbolan falta da, baina, pixkanaka. Asko kostatza izu, pauso ematea? Bai, eta ez, azkenen bihotza hordakazunen pilpien esaten Julen augusta ez aizu, azkenen benetan sentitze baldin badezu azkenen pozez. Esan dugu bezala trekitixari gabe ikusi zaitugu hemen. Zergatik trekitixari gabe, Julen? Beti gustau izan zait musikan baitare askatasun aukitzia, eta dinamikak baitare asko guztia ez eskit. Adibidez nire kontzertutan ikusi ahal izango jazue trekitixakin kantu asko jotzen, baina baitare pianoakin edo mikrofono bakarrik hartuta. Eta orduan pixkat hori, bakarrikan trekitixa bakarrik ez zaitela gustatzen. Baizik eta bai pianoa, beste instrumentuak, eta pixkat nastia eta esperimentatzia gozberiak. Eta dantzan zer moduz? Haze pazientzik, gorka hurrak grabatu zian. Askotan errepikatu behar izan zen estena hori edo... Bastante. Grabatze genuen eta gero ikuste genuen pantailan desaten berriro, venga. Eta arazoko euki genitun, ze Euskal Herriko hegoaldila. Eta orduan grabatu genuen 3 egunetan, baina hori, hola jarriz eskuk, eta euskila datzen, eta aldan nahi dugu, baina... Zer moz gelditu zara? Gustora gelditu zara egindako lan guztiarekin, bai liburuarekin, bai bideokliparekin, kantu berriekin? Oso gustua. Bai? Ze ikusi dut beste Julen bat, ze beste kantutan nahiago urrutira adibidez da rock balada bat, ez dakala zer ikusilik folkakin da oinarte indeten guzti horrekin, baino nahi izan dut probatu eta bai. Azkenen hor ikusten da Julen, barnen zu asko dakan Julen bat,
nola baitatea berdia, azkan amorruak eta barneko zu hori, orduan pixkat, bai, eta hitzake bastante potente. Ja, así que, bueno. Liburuarekin Durangon izango zara, abenduaren 6tik aurrera, 6tik 10-era, eta zuzenekoak? Ba, aurre ikusita daude, oraindik ez dazkau itxita guztiz. Eta datarik ezin dugu esan orduan? Ez, oraindik ez. Baina esan behar dut, onduan aukiko etela beste musikariz gain, Uxuek Erejeta, dela abeslari eta panderista, mundiala, oso guztua behakin, eta beste bide berri bat egitea. Oso, ongi. Bueno, orduan adi egon beharko dugu, nuna diraziko dituzu zure datak etortzen direnean? Ba, sare sozialetan, Instagram bidez, Facebook. Ados, pista bat, aurten bai edo aurten ez? Aurten ez. Aurten ez, ados. Datorren urtean bai. Orduan lasai. Hori segituan da. Maialen, orduan Gabonak arte lasai. Baina segituan da. Bai, baina Gabonak arte lasai. Gero hasiko gara pixkanaka urduritzen. Beno, Julen, lan berria aurkestera etorri zara, baina hau ez da zure lan bakarra aurretik ere lan asko egindakoa zara. Abesti ederrak eta politxaskoak ere bai, horietako batzuk ikusiko ditugu. Beste bideo bat, ikus dezagun. Bizitzak benak ditu, mina goxatu, pozak indartu, eta bizi